Lehenengo eta behin, kontatzea pixkat, Ibarko dibujo eskola, ibilbide luzia dakala historian zehar. Ja, 19. mendean, amaieran, Konpainia Gipuzkoana de Caracasek alako, sustatuta, dibujo eskola bat sortu zuela inguru hauetan. Armagintza industriarekin lotuta zegoena. 19. mendean azkenengo partidan eta 20. mendean ja neskak ere bai, klaseak jasotzen hasi ziren, ez? Armagintzarekiko lotura hori ez da hain nabaria, eta orduan pixkat arterretako munduarekin eta akademikako mundu honetan, honekin pixkat lotura gehiago daka. Gaur egun esan aldugu, hori, dibujo eta pintura edo marrazketa eta margo eskola, udal eskola, izenarekin ezagutzen dela. Gure helburu orokorrenak, bi aipatzekotan izango litzateke, alde batetik gaztiei, ikasle gaztiei, arte ikasketetan murgiltzean nahi dituzte hoiei, oinarrezko heziketa bat eskaintzia, eta bestaldetik artearekiko zaletasuna dakenei, ateak zabaltzea eta gure eskutik eramatia eta zaletasun hori handitzea posible bada. Nola bideratu, horretarako programazio bat antolatzen dugu. Lanak hasten gara gutxi gora bera, ariketa berdintxuekin, base batekin hasteko eta gero ja segun hori urte asko daroienak edo kapazitate gehiago dakeenak edo beste modu bat edo, baina beti hasten gara modu berdinean. Eta gero ja goiaz koloia sartzen, ariketa desberdinak egiten goiaz, perspektiba beti urtero egiten da, nahiz eta izan bode goia, nahiz eta izan paisaia, nahiz eta beti dago perspektiba leku guztietan. Bai, horixe da. Eta gaian arabera teknika batzuk gehiago erabiltzen dira beste batzuk baino. Aurten adibidez, giza gorputza eta erretratua izan da gaia, eta orduan arkatzakin, karboncillo pilo bat egin dugu, sangina eta pastela egin dugu indabe asko. Eta gero oleo bebai desientetxo eta akriliko bai. Akuarela gutxitxu hau, beti errespeto gehiago emoten da belako. Eta gero, itzen dituguna bebai da, lan individualak itzen dira, baina bebai itzen dugu lan amankomun bat ikasle gehixenen artean. Eta orduan da, behian dagoen erretratisten autorretratuen mural, berrogetabi erretratisten mural handi bat, hori egin da bela, gazte 12 urteko gaztietatik, horrera, nagusiena 93 urte dakar. Bai, eta taldearik eta hauek aberasgarriak esaten dira, gazteria motibatzeko. Gero, komentatzea baita ere, kanpora ateratzen garala, Airezabaldeko pintura lehiaketa egitera, edo urban sketch bai, edo ilustrazio zientifikoa egiten dugunean puntetxoak, trabajo de campo esaten den bezala, kalera ateratzen garela. Eta baita ere batzutan, laguntzen gaituzte karrozako pieza batzuk egiten. Nahiz eta karroza, berez, fizikoki, baina bai materiala ezagutzen, plantillak nola landu, normalian programazio bat dago, baina programazio hori be altera hoin alda. Aldaketaren bat, segun zenolako gure inguruan be zenolako gauzak antolatzen diren araberan be bai, gu be flexiblea gara, bai. Ikasteko eta baita ere, espresatzeko be espazio bada, eta batzutan, bultzatu ez, baina batzutan provokatzen ditugu, bai, ointxe momentua da, ja, ostras, arte be, ikasi izan duzu, igual batek, igual ja, pausua emon beharko luke, eta, horretarako be, lehiaketarako aten dira, edo, baina, gero, lan pertsonalak egiten dituzte, orduan, lan pertsonal hori zergatik, nundikan jota, bozetuan landuz, eta, hori, eurok be ikus esaten, lan pertsonal bat itia, zenolako pausuak dakarren, erakusketaretora jesten gara bai, erakusketak gure interesekua diranean, eta, baita ere Bilbora joaten gara, Arte Erretako Museora eta Guggenheim Museora baita ere, Zeramika Eskolekoen batera, baina bera Portaleako erakusketaretua aldogunean edo interesgarria guretako interesa dakanean, askotan joan egiten gara, halako ibilbide gidatu batian, teknikari buruz berbaiten edo pertsona horren pixkat ibilbideari pixkat jarraipena emonez, ez?